Aurtengoa, 3. aldia izango da, Euskarak, futbolak eta Erandiok denboraldi berriari eskua elkarri emanda ekingo diotela. Futbola oinarritik euskaraz proiektuaren barne hain zuzen. Zentzu honetan, nabarmentzekoa da, aurten fitxaketa berria izango dugula, zehazki Erandioko betiko neskak taldea, alegia. Aipatu klubak, orain arte euskarari bultzada eman dioten Astrabudua futbol taldea eta Erandio kirol elkartearekin bat egingo du. Beraz, 3. denboraldian beste hainbeste elkarte izango dira protagonista. Eta denboraldiarekin batera, Erandioko udalak, kirol elkarteek eta Eusport erakundeak baietz 15 entrenamendu euskaraz egitasmoa plazaratuko dute. Hona hemen protagonisten iritzia, bai egitasmoaren inguruan, baita hartutako konpromisoaren inguruan ere. Horretik pizkatxo bat azaltzea, 250 umerekin ibili garela lanean, eta jasotako emaitzak nahiko positiboak izan direla. Orduan, berdintasun irizpide batetik, pentsatu genduen Euskara Zerbitzuan, ona izango litzatekela Erandion nesken futbol talde bat izan da, proiektuan ere sartzea. Orduan, irizpide hori kontutan izan da, deitu genuen Erandioko betiko neskei ere, eta gonbidatu genituen gure proiektuan parte hartzeko. Desde mi punto de vista la hemos visto bastante positiva. La gente cada vez lo practica más, tanto en entrenamientos como los chavales hablando fuera del entrenamiento, en vestuarios. La verdad que es muy positiva. O sea, se está practicando tanto en carteles como en la página web y en todos los sitios estamos metiendo el euskera por todos los sitios. Zarro batzuetan garatu izan da, eta horrekoan izandako azkeneko bileretan pentsatu genuen aurrera pausu bat eman behar genuela. Personek bere, entrenatzaileo, hartuko duzue konpromiso kontzientea, bakoitzak dauzkan gaitasunekin. Hau da, euskaraz egiteko gaitasuna duenak, nahi izan ez gero, guztia bolontreza izango da, nahi izan ez gero, konprometituko da, baietz 15 entrenamendu euskaraz egingo duela, denboraldi hasieratik, proiektuak iraun artean. Eta gainerakoek, nahiz eta euskara maila hain altua izanez, gutxienez ulertzeko gaitasuna izanez gero, konpromiso hartuko dute, baietz euskaraz entzungo dutela. Eta ez dutela inoiz eskatuko inori erdara zaritzea haiekin. Tapur bate historia hori da. Konpromiso hartzea, argia, zehatza, kontzientea izatea, eta horra egitea. Me metido en el proyecto de Betiko Neskak porque el tema de la igualdad, bueno, aparte del tema de la igualdad, es el tema deportivo. Primero es el tema deportivo porque creo que es un equipo que tiene muchos valores, aparte del de la mujer y todo eso, también los deportivos. Y creo que es un club que se le tiene que dar bastante importancia por el tema de la igualdad. Y aparte, pues, meter también el tema del euskera, me parece que si se juntan ya esos dos factores, me parece que es algo ya muy positivo para el proyecto. Batzea entrenamenduetan eta nesken ekipoetan ondo dau, zeren gure neskei laguntzen diogu ikasketetan, gure neska guztiak ikastolan egiten dute ikasketak, eta orduan han euskara erabiltzen dute mordo eta entrenamenduetan erabili beharko genuke bai, horregatik sartzen gara proiektu honetan. 3 urte lan egiten eta nahiko bilakera ona izan dugu. Hasiera batean sare sozialekin eta webgunearen plataforma euskarazko oinarriak finkatu ditugu eta gaur egun gure publikazioak elebidunak dira. Eta hurrengo urterako nik uste dute garrantzitsua izango da entrenatzaileen artean pizkat euskararen erabilera modu autonomo batean gauzatzea. Orduan horretarako
dinamika desberdinak egingo ditugu haiekin, eta saiatuko gara nire presentzia barik haien artean euskaraz egitea. Algaraka ibiltzen ziren